Aizea, euria, hotza eta eguraldi kaskarrari aurre ginez, beste urte batez Gernika Lumoko merkatu plaza jendez gainezka egonda eta txiki geratu da jubilatuen herri baskarian. Udala, Gernika Lumoko udala kantolatzen du herri baskaria 13. aldiz eta horrela herriko erretiratuek euren egun handia ospatu dute lagun artean, maiatzeko zita berezi honetan. Herri baskariaren ostean Esteibar eta Obieta handien eskutik dantzaldia izan zen. Josimari Gorroño, Gernika Lumoko alkate jaunak ere hitz batzuk izan zituen erretiratuentzako. Que tengamos todos.